Pleno batean baino eskos jende gehiago pleno batean, postekoa da, gai honetan, amesteko pertsonak eta herritarrak ikustea. Lehen hezkuntzako 3. zikloak eta DBH-ko lehenengo zikloak paisaia eta biodibertsitateari buruzko galdeketak ibaitarki batzuen ikerketa eta paisaia unitateen azterketa egin zituzten. Batzuk ibaiate programako jarduerez bidez ibaien egoera aztertu zuen, biodibertsitate ondare kultural, hondakin eta autoritatearen ikuspuntutik. Beste, herritarren iritzia jasotzeko galdeketak egin zituzten, biodibertsitatea eta paisaia elkartu. Azken taldeak aldiz, Andoaingo paisaia moten azalera eta egoeraren buruzko ikerketa bultu zuen. Herriko diagnostikoa, hobekuntza proposamenak eta gure konpromisoak ikastetxeetan bateratu eta apirilaren 26an herri mailako 3 foro egin genituen Urigain kulturetxean taldeka banaturik. Proposamen eta konpromisoak berbateratzeko. Jarraian, diagnostikoa eta adostutako proposamen eta konpromisoak azalduko ditugu gaika eta atalezakal. Kultura aniztasunaren diagnostikoa. Immigrazioak ondorio hauek izan ditzakeela ondorioztatu zen. Kultura eta arraza aniztasuna eta ohitura berriak ekartzea. Pentsakera arrazistak eta hauen aurkakoak sortzea. Euskararen erabilera murriztea. Langabeziaren gorakada. Landarrura galtzea etxebizitza gehiago eraikitzeagatik. Kultura aniztasuna eta elkarbizitza bermatzeko proposatzen diren irtenbideak. Atzerritarrek gure kulturarekiko interesa izan eta euskara ikastea. Bertakoek etorkinei integratzen laguntzea. Bertakoek eta etorkinek elkarren ohiturak errespetatzea. Integraziorako eskolak sortzea. Natur inguruneetan animaliak eta landareak hobeto babestu. Plazetan baldosak kendu, zuhaitzak, zuhaixkak eta landareak landatzeko. Biodibertsitatea hobetzeko eta herritarrek lurran landu ahal izateko paisaian integratutako baratza gehiago prestatu eta egungo txabolen azterketa bat egin. Energia, mugikortasuna eta sentsibilizazioari buruzko proposamenak. Txakurrantzako leku gehiago bereizi parketan txakurren gorotzak jasotzeko oharkartelak jarri eta isunak ezarri aragok betetzen ez dituzten egin. Bestalde, herritarrak sentsibilizatu parketan zaborrak lurrean ez usteko, isoialak zakarrontzietara eskotatzeko eta landareak errespetatzeko. Tuneletan argi berri gehiago jarri eta faroletan sabaiak ipini argi gutxadura murrizteko. Andoaingo hiribusa hobeto antolatu eta herritarroi hiribusari buruzko informazioa eman. Material gehiago birziklatu eta herrian atezateko bilketa bultzatu. Herrigunean autoen sarrera debekatu, aparkalikoak mugatu eta bide gorriak sustatu. Horren aurrean eskatzen diguzue konpromisoak, ezta? Eta guk udala bezala, segurazki konpromiso proposatzen dituzten konpromiso guztiak edo helburu gehientsuak denak abez gaudela, baino saiatuko gea pixka bat murrizten edo zehazten gure aldetikan zen izango dudan 2012-2013 bitarteko ikastaroan edo ikasturtea erako hartuko ditugun konpromisoak. Lau helburuetatik, lehenengoa, ingurune natural eta paisaia, ezta? Horretan, nekazaritzako laguntzak eman eta mendiak eta berdeguneak errespetatu. Erabat ados gaude eta erabat konpromisoa hartzen dugu, horri gure eginkizunen artean hartzea. Berdegune gehiago ipini eta omenguneak, berdeguneak, bakeak, herriguneak eta mendiak zaindu eta garbitu. Erabat ados gaude eta gure eginkizunen artean sartuko dugu. Helburuak markatu dituzue, nahiko konpromisoak, baino, aurtenerako udal honek hartzen dituen konpromisoak hauek dira, batzuk lantzen ari dira, beste batzuk lantzen ari diren horiek egiten jarraituko dugu, konpromisoa hartzen dugu eta beste batzuei heldu diogu. Egiten dezuten lana, urteroko lana, ikaragarria da eta jakin dezazue ez dela alperrikako lana, behar dugula zuen iritzia eta zuen konpromisoa. Eta hone etorri eta guri baitare politikari bezala baitare eskatzen dizuegu guri eskitzea, hori da gure eginkizuna zuen hitza entzutea. Besterik gabe, eskerrik asko eta hurren arte.